Ostiraletan etortzen da guregana Ziortza Karrantza, psikologoa, eta astero etxeko lan bajartzen digu. Eta, bueno, lehen gozteilan jarri zuen etxeko lana, eta hau momentu egoki izan daiteke zure tartarekin hasi horretik, etxeko lana jendari gogorarazteko. Ez da zuretzako bakarrik, izan daiteke aiertentzat, aitzolentzat, niretzat ere bai, denontzat eta gure entzulentzat ere bai, Aste honetan Ziortzak jarri digun memoria ariketa. Aiertor alda, bai? Bai, hemen hau manu, bai, Aiertor hemen da. Entzune, Ziortza jarritako etxeko lana. Bueno, memoria ariketa bat. Memoria ariketa. Bueno, lehenabiziko goratu, lehenko asteko etxeko lana ere pendiente dagoela, besarka dena, baina, bueno, hori alde batetik eta bestetik memoria ariketa. Bai, gainera besarka jasotzen baditugu hobeto izango dugu ere gure memoria. Oso ondo. Bai, orduan, memoria ariketa bat. Horritxo bat hartu. Bai, horri bat hartu. Eta saiatu ostiraletik hasita, osea gaurko egunetik hasita, saiatu aurreko ostiraleraino bazkaldu duguna idazten. Hau da, azten gara, atzo osteguna izan zen, atzo ze bazkaldu nuen lehenengo platerra, bigarren platerra eta postria. Aste azkenean ze bazkaldu nuen, eta hola, botatzen dugu atzera aste bete. Eta apuntatzen joan. Bai, ea gogoratzen dugun. Ja. Ez da bat ere erraza. Ez da bat ere erraza, nik atzo ze bazkaldu nuen jene izakorratzen. Ez da bat ere erraza, manu. Ja, memoria ariketa, beraz. Baina horregatik da memoria ariketa. Bale, beraz, hartu paper bat eta xerre pasatzen, atzo ze bazkaldu zenuen, herenegun ze bazkaldu zenuen, eta horrela, aste bete atzera. Bai. Bueno, ea llegatzen diren, Bale, ea noraino llegatzen de jendea. Ez da bat ere erraza, etxeko lan hau. Bueno, etxeko lan hori jarri zigun pasaden ostiralean Ziortzak, emalo ze iruditzen? Iruditzen ja, gero zuk kesatzen zarela nik kartekin mag egiten dutenean, baina, bueno, Ziortzakin kesatzeko... Ni justu goratzen dut atzoko baino, ia larun batekoa zen ez akordatzen. Ni ez da. Jode. Bueno, etxeko lana jarri digu, erronka bota dio Euskal Herri osoaren, nik ez da egit norbait, Euskal Herri osoan gauza izango den ariketa hori egiteko, aitzole parra egiten du. Ikasle pixotan igual, bai? Bai, hor bai. Makarroiak, eta makarroiak be, eta makarroiak. Eta makarroiak, eta sobreko sopa, eta makarroiak, eta sobreko sopa, eta potoren bat, eta konsalako zerbait. Bueno, zabaldu ezagun magiaren tartea zer moduzi, Manol, ondo zaude? Ondo nago, bai. Vale, zer behar dute gaur gure entzuleek? Gaur baraja bat behar dugu. Karta baraja bat. Horixe, eta baraja horretatik behar ditugu batetik laurako zenbakiak makil batetakoak, bihotzetakoak adibidez, batetik laurakoak hartu, eta beste makil batetakoak ere, batetik laurakoa, hau da, 8 karta baino ez ditugu behar, batetik laurako makil batetakoak, eta batetik laurako beste makil batetakoak. Errepika ezagun 8 karta besterik ez dira behar gaur, batetik laurako makil batekoak, horixe, edozein makil, bihotzak, edo urreak, edo makilak, edo nahi osuena, eta beste lau karta, batetik laura ere, beste makil batetakoak. Vale, bueno, bitartean konta ezagun zerbait, Imanol, jendeak karta horiek bilatzen dituen bitartean. Bitartean kontatu nahi nuen gaurkoan, gaurkoan, bikotekidea bilatzaren inguruan ibiliko garela solas eta jolasean, hau da, ligatzaren kontuak aterako ditugu gaur mai gainera, mikrofonoen aurrera. Eta, bueno, horretarako karta hauek erabiliko ditugu, eta badakizuen mito bat dagoela Euskal Herrian, ez da, ligatzen ez dela. Ez da, ligatzen Euskal Herrian. Hori, ez da, bueno, nik mito bat badela, badakit, noski. Esan didatelako, bai. Behin, esan zidan, auzoko baten lagunaren semearen ezagun batek, behin norbait ligatzen ikusi omen zuela. Beraz, mito bat da ligatzen ez denik hemen. Eta gaurkoan faktorian mitori apurtuko dugu, deusestatuko dugu, bale? Ligatzea posible dela konprobatuko dugu karten bidez. Gaurko astaterako, Imanol. Bueno, berda, baina ondo pasatuko. Bueno, jendeak lortu dute ditu ja 8 karta horiek, gora ezagun askar, 8 karta dira berretugunak, batetik hartu makil bat, edozein makil, batetik laura. Hombre, bihotzak hartzen maozu ez igual hobeto. Hori da. Lotura egokia, hartu bihotzak batetik laura, eta hartu pikak adibidez, batetik laura. Museko baraja baldin badako zuen, hartu urreak horrek ere laguntzen duelako ligatzeko. Bueno. Zer ringo du, jasiko gara? Zer uste ja jendeak Euskal Herri osoa ja bere kartak aukeratuta izango dituela, bere 8 kartak aukeratuko zituela. Nik uste bait, eta gaina tradizionala bihurtzen ari den sarrera luze honen ondoren, atzol, Spidermanek esaten duen bezalakoa zen arira. Hartuko ditugu, orain bai, makil batetakoa, bihotzetakoak adibidez. Edo, bueno, bakoitzak hartu dituen makil ezberdinetatik, bat aukeratu, eta jarri mai gainean buruz gora, ordenean, lehenengo 4, gero 3, gero 2, eta gero 1.
ordenean. Bata besteren gainean. Horixa, bata bestearen gainean buruz gora, bale? Beraz, azpian... Gogoratu ordena? Bueno, ordena erreza da, lautik batera, bale? Lau, iru, bi bat, horixa, buruz gora, bata bestaren gainean. Eta beste makila hartu, buruz gora ere, eta jarriko dugu alderantzizko ordenean, hau da, bihotzetako bat, bueno, mai gainean dugun paketetxoan ikusten dugu bata, buruz gora dagoela. Hartuko dugu eskutan dugun beste makilaren bata, eta jarriko dugu bere gainean, buruz gora. Gero bia, buruz gora, irua, eta laua. Beraz, baditugu izpilu bat egongo balitz bezala bi makien artean. Bale? Lau, iru, bi bat, bi, iru, lau. Bai? Oso ondo. Eta paketetxo hau hartu eskutan, eta buruz bera jarri dena. Oso ondo, beraz hemen baditugu bi lagun kuadrilla. Alde batetik bihotzetakoak, alde batetik piketakoak, edo kopadunak eta urretakoak, edo bueno, bi makiletako, bi kuadrilla. Eta saiatuko gara ea, kuadrilla batetakoak, beste kuadrillakoekin ligatzea baote duten. Lan zaila da, Lan zaila. Oso zaila Euskal Herria izanik. Baina badaigu mito bat dela. Esan didatelako. Bueno, orduan, egingo guna da, museko jokaldi bat egingo bagenu bezala, eskerra eta eskuma, bi eskuemo, bale? Beraz, paketetxoarekin lehenengo karta eskerrean jarri, urrengoa eskuman. Urrengoa eskerrean bere gaine, eskerrekoaren gainean, urrengoa eskuman, eskumakoaren gainean, bale? Horrela amaitu arte. Hauxe da, nola esaten da, olako... ez nahaztu, baina, bueno, horrela, pues ez dakit, tabernatara sartzen dira, burteten dira, olako metafora bat, bale? Festan egongo balira metafora bat. Hartu nahi duzuen paketetxoa, bai eskerrekoa, bai eskumakoa, eta jarri bestearen gainean. Nahi duzuenaren gainean. Beraz, karo, batzuk, hartu baldin baduzu eskerrekoa, pues eskumakoaren gainean jarri duzu, eskumako hartu baldin baduzu, bakoitzak gauza ezberdin bat egin du, jada, eta hartu pakete osoa, eta berriro ere museko bi eskuemon, eskerra eta eskuma, eskerra eta eskuma, eskerra eta eskuma, eta eskerra eta eskuma. Eta orain berriro ere hartu nahi dozuena, eskerrekoa zein eskumakoa, berdin dio, eta bestearen gainean jarri. Horrela pizkan nahaztu ditugu karta. Bueno, hartu pakete osoa, eta nahi bauzue begitu aurpegiak. Ea nahaztuta dauden kartak ikusten dira, koloreak, beltzak eta gorriak, edo, bai? Ez daude bate, oso ondo. Ordan hartu paketetxoa buruz bera eta mantendu eskuan. Nahi duenak berriro egin dezala museko bi eskuemon. Ez duenak nahi, egin ez dezala. Nahi bauzue zeuek ikusteko, pues aitzolek egin dezala eta manuk ez, edo alderantziz. Ari nintzen. Oso ondo, hori zea, hobeto, horrela ikusiko duzue, pues bakoitzak gauza nahi duena egiten duela ere, ea urteten den edo ez. Orduan hori bata bestaren gainean jarri, oso, perfecto. Orduan, baditugu horrela, 8 karta. Bai, 8 kartak. Zabaldu pizka abanikoan buruz bera daudela, horren aldatu gabe, bai, apurtxo abanikoan, eta hartu goiko lau kartak, parkatu, eta jarri eskerrelan zein eskumaldean, nahi duzuen tokian, mai gainean. Goiko lauak. Errepikatu zer egin behar den, jarri abanikoan, eta? Horixa, abanikotxoan apurtxoa zabaldu, buruz bera daudela, eta hartu goiko lau kartak, eta jarri mai gainean, eskerrean zein eskuman berdin dio, eta eskuan gelditzen zaizkizuenak, parkatu, beste paketetxoaren bai eskumaldean edo eskerraldean jarri. Beraz, bi multxo ditu mai gainean gero aurrean. Bata eskerrean eta beste eskuman. Orduan, Manu, zuk, ez dakit, zuk ligatzeko badeko zuolako hitz magikorik edo zuk erabiltzen duzuela, ez dakit, olako frase edo esaldi kutxunik edo zuk... Nik ez dakit ezer, hortaz. Nik ez dakit ezer. Hori da erabiltzen duzuna. Nik ez dakit. Oso frase politia da. Nik ez dakit. Taberna bateratara sartu eta nik ez dakit. Nik ez dakit. Neskak etortzen zaizkizu derrepentean, ez da? Oso, no? Eta esango diate, badaukazu ikasteko garaia, orduan, Manuren hitz magikoak erabiliko dut. Nik ez dakit. Nik ez dakit. Bueno, bakoitzak alduena egiten du, Manuk ez daki, baina, bueno, nik uste Manuk ligatzen, bueno, ez daki ikusiko gu. Hartu nahi duzuen paketetxoa, eskerrekoa nahi eskumakoa, hartu eskuetan, eta Manuren hitz magiko horiek deletratuko ditugu. Orduan, letra bakoitzagatik goiko karta bat aspira eramango dugu. Lehenengo hitza, nik, N-I-K. Orduan, hartu duzuen paketetxotik lehenengo karta, eta paketetxo horren aspira pasatu ikusi gabe. N litzateke. Hartu urrengo karta, goiko karta, eta pasatu aspira. Hori litzateke, I. Eta hartu goiko karta, K litzateke, eta pasatu aspira. Eta utzi paketetxoa mai gainean. Orduan hartu orain, bi paketetxoen horien lehenengo bi kartak, eta hau da, eskerreko paketetxoaren lehenengo karta, eta eskumako paketetxoaren lehenengo karta. Biak batera jarri, eta ikusi gabe jarri mailaren izkina batean. Hor, bikote bat dekogu. Oso ondo, nik urrengo hitza zein izan da, nik ez dakit, urrengoa ez. H gabe, oso importante, H gabe, ez. Hartu nahi duzuen paketetxoa berriro ere, eta ez hitza deletratuko gu. Lehenengo karta hartu, eta E, eta aspira pasatu. Eta horrengo karta hartu, Z, eta aspira pasatu. Eta mai gainean utzi.
Orduan, bi paketetxoen lehenengo bi kartak hartu, hau da, eskerrekoaren lehenengo karta eta eskumakoaren lehenengo karta, eta beste izkina batean utzi, beste bikote badeko gu jaginda. Eta hurrengo hitza, azkenengoa, dakit. Ba, hartu berriroren nahi duzuen paketetxoa, eta egin dugun bezala, pues, D karta bat pasatu, goiko karta aspira. Orain, A, pues, goiko karta aspira. K, goiko karta aspira. I, goiko karta aspira. Eta T falta zaigu, ba, goiko karta aspira. Eta utzi mai gainean, beraz, hartu bi paketetxoen lehenengo bi kartak, hau da eskerrekoaren lehenengo karta eta eskumakoaren lehenengo karta, eta beste bikote bat jarri mailaren beste alde batean. Eta orain, gure bi paketetxo horrek bi kartatan bakarrik gelitu dira. Beraz, bi karta horrek hartu, eta orain, redoble de tambores esaten den bezala, ea Euskal Herrian ligatzerik dagoen, hartu bi karta horiek, eta ikusi ea bikote bat den, ikusi, bikote bat bai, ligatzen da, Euskal Herrian ligatzen da. Baina, batzu bakarrik edo denek ligatzen aldute. Begiratu haber, beste bikote guztiak, bikote alda, dena bikoteak, denek ligatu dute Euskal Herrian. Beraz, karta guztiek ligatu dute. Ligatzeko arazoa baldin badituzue, Manu etxe sortu deitu dezakezue. Naiz eta esan, ez dakiela, ligatzeko sekretua berak duela. Ikaragarri, maolitu bino. Bueno, usta gero ben Euskal Herrian entzera ligatzen, baina hori gezurra da, gezurra galanta, Garbi, frogatu hori, itu ino...